A8.info. Patxi Ruiz, Txandreako Euskal Preso Politikoak, 9 egun daramatza gose eta egarri greba mugagabean. Egoera larria izateaz gain, gerta daitekena atzera bueltarik gabeko izan daiteke. Momentu batetik bestera, bere gorputzean gerta dakiokeen edozein kolapsoren ondorioz, menpeko geratzetik eriotzera heldu daiteke. Joan zen medikua beharrezkoak ziren frogak ez egiteaz gain, egun hauetan mespretxoak besterik ez dizkio egin, bere bizitza arriskuan egon arren. Eta joaten den urrengoan, berandu izan daiteke. Bere egoera fisikoa latza izan arren, eta gorputza inoiz baino ahulagoa badu ere, kikildu gabe aurrera doa. Argi baitauka, borroka hau ez dutela ez murtziabik, ez zapaltzen gaituzten estatuek irabaziko. Eta horregatik, borroka eta konpromisoaren eredu dugu Txantrearra. Txantrea auzotik zoriondo eta txalotu nahi ditugu Euskal Herriko herri eta auzo ezberdinetan Patxirekin eta bere borrokarekin elkartasuna adierazi duzuenoi. Eta nola ez, Patxirekin elkartasuna adierazi duten sakabanatuta eta baituta dauden Euskal Preso politikoei. Aste bat baino gehiago pasata gero, argi dago hemen Patxiren bizitza benetan arriskuan dagoela. Eta zerbait gertatzekotan, arduraz dela bakarrik Murtzia Biespetxeko zuzendaria den Jesus Hernandezena, bertako segurtasun buruarena edota bertako medikuarena. Errudunak aratago doaz. PP, PSOE, Podemos eta PNV eta hauek sortutako egiturak dira besteak beste Patxiren eta herri honek pairatu dituen eta pairatzen ari dituen gaitzen arduradun eta errudunak.